Azken 30 urteko pelotari ezagutu zuz. Danak. Hoxe ba. Danak, joder, 17 urte ikusten dira zen eibarrera, ikusten da, txito da, eta tatano, eta setimo da, kontra da jotutenak. Dano setimo gorda eta arte ubila da horreko, asik erangu, tare gamaitean. Da, txito da, eta horreko, lazkano da horreko. Ja horreko, zozazen da, seguru, galdu bat pez da, buena indio, horreko gotu zen blosei eta txera. Danak kontutan hartute, zeintzuk izan di gehien guzti dituzunak? Txiko ninjarreko, nisilio eta zeina, bolina gazoan pelotari gade, joder, Io zen tanto nunin, da berat eskare batzeko da ona. Felipe Arrien, berrikako Felipe Arrien, korredor izan gero, Arrien. Politi zuen, garri ona. Eta danak kontute, ostekoak eta gaur egungoak eta... Gaurko egun egin esaten, etxoa deitzen. Gaurko peloti etxoa deitzen. Jo, sako pelota muertan da. Jo, hanbo dira. Muerta.